Kaixo, lagunak, ze moduz? Ezagutzen duzue Aintzane. Aurreko kapituluan, Aintzanek esan zigun gure ekaiaren ezaugarriak zehaztea oso garrantzitsua zela. Eta baita, gure ekaiari izen bat egokitzea, merkatuaren azterketa sakon bat egitea, eta merkatu horren barruan gure ekaiari eremua apropos bat aurkitzea ere oso garrantzitsuak zirela esan zigun. Gaur, banaketa bideez eta publizitateaz mintzatuko zaigu. Ez alda hala? Bai, halaxe da. Ekain miragarria izan dezakegu. Izen perfektuaz, salneurri ezin hobeaz, inork baino hobeto aurkeztua eta aukera ikaragarriak dituena merkaturatzeko. Baina ez badugu merkatu horretara eramaten eta ez badugu ezagutzera ematen gure lan guztia pikutara joan daiteke. Horretaz hitz egingo dugu jarraian. Hain zuzen ere, ekaia merkatura eramateko moduez eta baita ezagutzera emateko moduez ere. Merkatu azterketak egin genituenean, gure txatxurraren erabiltzailearen izaera zehaztea lortu genuen. Zehaztasun horietan oinarriturik, gure bezeroaren gustuak eta ohiturak aztertu genituen. Baita nondik nora ibiltzen den ere. Ikerketa hauek eman zizkiguten datua kontuan hartuta, lehen banaketa bidea jatetxeekin bat zetorrela erabaki genuen. Gauzak horrela, tratu bat egin genuen jatetxeetako nagusiekin. Kafearen orduan, otorduaren ostean, alegia, euren bezeroei gure txatxurra eskaintzi ezaieten. Bezeroak erabiltzen badu ordaintzen du, ez badu erabiltzen ezerrez. Horrela, bezeroak txatxurra behartzuenean izan zezakeen eskura. Baina txatxurrak ez zuen soilik jatetxetako kontu bat izan behar. Bezeroari nahi zuen unean erabiltzeko abagunea eskaini behar genion. Ahoko garbitasunerako ekaia zenean, osasunarekin zuzenki erlazionatua, gure lehen urratsa farmazietara jotzea izan zen. Farmaziek beti izen ona ematen diete han saltzen diren ekaiei. Naiz eta batzuetan garesti xamar iruditu. Baina ekaia merkaturatzeko oinarrizko urratsa izan zen. Aski ezaguna egin zenean, gure txatxurra eremu handiko eta txikiko dendetan komertzializatu genuen, baita estankuetan ere, tabakoaren ondo-ondoan. Txantxa dirudien arren, ez zen bat ere iraia txarra izan. Jakina baita tabakoak ahoa garbitu baino zikindu egiten duela. Kontuan hartzen badugu, otorduen ostean piztu ohi direla zigarroak eta otordu ostean erabili behar dela txatxurra, nirekin bat egingo duzue txatxurra erabiliz osasunak irabazten duela. Ba, hauxe da, gertatu zena. Horrela esan da, badirudi lan erreza dela ezta, ez da hala, ez da urrik eman ere. Banaketa bide hauen atzean profesional askoren lan eskerga dago. Salmenta saileko profesionalak dira. Sail honen oinarrizko lanak hiru dira. Plangintza, zuzendaritza eta kontrola. Salmenta sailaren ardura izan zen beraz, plangintza zehatz bat antolatzea. Plangintza hori merkatuaren azterketa sakon batek eskaintzen zigun salmenta aurreikuspenean oinarritzen zen. Horrela ba, lanean hasi ginen salmenta lurralde bat zehazteko. Lurralde hori eremu geografikoetan banatu genuen benetako eta ustezko bezero kopuruaren arabera. Eremu horietara bidali genituen gure agente saltzaileak. Aldi berean, gure banatzaileen delegazioak kokatzeko tokirik egokienak zehaztu genituen. Horrela, agente bakoitzak erraz bete dezakeen eremu bati kasu egiten dio. Izan ere, bere biziko garrantzia baitu bezeroaren beharrei lehenbailehen erantzuteak eta aldi berean bezero berriak egiteko denbora izateak. Salmenta zuzendaritzaren betebehar nagusia, salmentako profesionalak hezitzea eta motibatzea da. Hezitzea, agente bakoitzak edozein bezeroren edozein galderari erantzuteko gaitasuna izan dezan. Horretarako, gure agenteak ahoko garbitasunaz eta estomatologia medikoaz gutxieneko jakintzaz hornitzitzan profesional bat kontratatu genuen. Agenteak motibatzeko bestalde, eremu geografiko bakoitzeko salmenta kuota batzuk jarri genizkien. Gure agenteak kuota horietara heltzen saiatzen dira. Kuota bakoitzeko diru kopuru handiagoa jasotzen baitu. Salmenta sailaren hirugarren betebeharra kontrola da. Hau da, salmenten gainean jasotako datu guztiak aztertzea, sistematikoki eta batzuk eta besteak alderatuz. Datu hauei esker, ekimenaren akatsak zuzendu ahal izan ditugu eta baita gure bezeroen aholkuak ezarri ere. Jatorrizko txatxurrak dagoeneko 11 berrikuntza ezagutu ditu. Bai, ekaia egiteko erabili dugun makineria hobetu dugulako, baita ekaiaren aukerak eta estetika hobetu ditugulako ere. Salmenta plangintza batean kontuan hartzeko beste alderdi garrantzitsu bat logistikarena da. Txatxurra egunero erabiltzeko ekaia zen neurrian, banaketa sare finkoa eskatzen zuen, batez ere hornikuntza eta informazioa ahalik eta azkarren iritsi zitezen. Horrela ba, hornikuntza sare bat ezarri genuen gure delegazioekiko eta haietatik gure agenteak arduratuko ziren banaketaz. Horrela, informazioa zuzen iritsiko zen salmentatokietara. Ia dena prest geneukan txatxurra merkaturatzeko, publizitatea bakarrik falta zitzaigun.